hortxe dugu jadanik gizonezkoen lasterketa hastekotan. Emakumezkoen proban garaile gogoratu L. Anderson izan dela, estatu batuarra, bigarrena Aida Nuño izan dugu, eta hirugarren Lucia González. Eta gizonezkoetan, aurki hasiko den lasterketan, albistea, baja baten izena da, Felipe Hortz, Alakanteko txirrindularia, ez da irtera lerroan izango, azken orduko baja da. Eta hona hemen, txirrindulariek egin beharreko lana barrutia, 2008 metroko zirkuitua, eta egin beharreko lana, horixe, bi aldapatxo, eta lokatzaz beteriko ibilbidea izango dute txirrindulariek iruditan Ismael Esteban Iaz. Euskadi Basque Country Challenge irabazi zuen txirrindularia, Kevin Suarez, berondoan, Ismael Esteban aurten garaipen bat dauka asteon Esfrankesesen lortu duena, Ismael Esteban. Eta esan dugu bere taldekide Felipe Hortz, gaztea estela irtera lerroan izango, Japonian izan dugu lasterketa batetan Felipe Hortz eta naiz eta Maljaun eta Les Frankesesen baita ere aritu, esan du nekatuta dagoela, atxedena behar duela eta 10 eguneko atxedena hartuko duela eta horretik ez dela igorren izango. Lastima, zeren munduko txapelketetan podionen izaten diren txirrindulariak ez dira sarri-sarri ikusten Euskal Herrian. Igorren bai, igorreko lasterketa uste askotan Euskal Ziklismoan ere salbuespena izan da eta zalantzarik gabe egutegi osoaren gidari lanak egin ditu, gaur egun zorionez egia da. Gero eta lasterketa gehiago direla nazioarteko maila dutenak, eta horretan azpimarratu behar da, bai aurreko urtea bitartean Muskizek, Elorriok, Karrantzak, hainbat antolakuntzak egin duten lana, Laudiok zer esanik ez, oso barruti politak prestatzen ari dira, eta uste dut igorraren babespean beste antolakuntza guztiok ere asko ikasi dugula, eta gauzak hobetu dira, eta horregatik partaitzak gero eta hobeak izaten dira Euskal Herriko egutegian ere, baina gaur lastima damen Felipe Hortz izatea, eta lastima baldiberean nazioarteko txirrindulari gehiago ere ez izatea. Nazioartetik Euskal Herrira txirrindulari ikartzea ez da bat ere erraza, nazioartean astebururo 2 edo 3 lasterketa jokatzen dira goi mailakoak, eta ez 2 edo 3 bakarrik, baizik eta gero herrialde bakoitzetan ere, bertako txirrendulari gonenak biltzen dituen hainbat proba jokatzen dira, eta horregatik gero eta zailagoa da, non eta izugarrizko dirutzak ordaintzen ez diren, eta kasu batzuetan asko ordaindutare ezinezkoa da partaitza hobea izatea. Dagoena daukagu, eta honekin egin beharko da aurre, eta ea lasterketak gutxienez itxura polita eskaintzen duen, hor badirudi Javier Ruiz de Larrinaga, Bietxe Bosmans, Patrick Van Leuve, edo eta Ismael Esteban mailarik onena ematen baldin badu, Aitor Hernandez egin batera, 4-5 txirrendulari antzeko mailan ibil daitezkela, eta horrek lasterketa gutxienez erakargarria egingo du. Gogoratu, Ametsako lasterketan, Euskadi Basque Country Challenge honetako lehen lasterketan, Javier Ruiz de Larrinaga nagusitu zela, bere etxe aurrean, Ametsagan, bigarrena Bietxe Bosman selkatu zen, hirugarren Aitor Hernandez, eta laugarren Patrick Van Leuven. Eta ikusiko dugu gaur zer gertatzen den, lideraren mailotarekin da Javier Ruiz de Larrinaga, arabarra, eta aurki emango zaio hasiera, zinta mozten ari dira, igorreko alkaterekin batera Jon Redondo, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria dugu, eta honela emango zaio hasiera igorreko ziklokorsari 51. ekitaldiari. Meiat Antzola igorreko alkatea, Jon Redondo, Juan Mari Zurinaga, eta dena prest hasiera emateko, eta denak irtera lerroan,
Aitor Hernández, Patri Van Leeuwen, Javier Ruiz de Larrinaga, Ismael Esteban, Kevin Suárez, Bietze Bosman, horiek gaurko izen nagusiak, eta epaileek agindua ematen dutenean lanean hasiko dira txirrindulariak hor dira jadanik. Txirrindulariak, Kevin Suárez esperimentean, Patri Van Leeuwen. Oso hasiera bortitza izaten du ziklokosak. Sprint bete-betean abiatzen dira txirrendulariak lehen da biziko 34 minututan egiten duten esfortzua benetan oso bizia izaten da. Oso bizia. Eta aurten Xavier, hemen Euskal Herriko egutegiari dagokionez, iaz Ismael Esteban jaun eta jabe izan genuen, sekulako erakustari eman zuen, baina aurten ez da horrelako erakustaririk ematen ari, zeren udan ezbehar bat izan zuen gimnasioan, hornoren bat apurtu egin zuen. Beste bat zapatuta gelditu zaion, eta berak elkarrizketa batean esan zuenez, Ismael Estebanek esan zuenez, gurpildun aulkian gelditzeko arrisku izan omen zuen. Sentadilak egiten ari omen zen, sentadilak bizkar gainean pixu hartu eta makurtzean edatza, nik uste dut hori mundu guztia dakiela. Kontua da, makina batean ari zela eta makinak matxuraren bat edo zerbait izan zuen, bapatean pixu edo zama guztia gainera erori zaion eta berak esan zuenez, orrialde bat bezala tolestu zen eta horno bat hautsi eta beste bat zanpatuta gelditu zaion. Gero, astean 3 bera Kantabriara da eta Ramales de la Victoriaraino joan behar izan zuen, Torrela Begatik Ramales de la Victoriaraino joan behar izaten zuen osatzeko, eta egia da denboraldia hasi duenetik oraina bere garapena bikaina izan dela. Lehendabiziko probetan eta Laudion eta ikusi genuenean aurreneko 10 postuetan sailkatzeko ere sekulako arazoak izaten zituen Ismael Estebanek, Les Frankesesen herenegun bere taldekide Felipe Orsekin batera lehendabiziko postuan helmugaratu zen, beraz, uste dut gaur Igorren halako azterketa serio bat daukala Les Frankesesen izan zuena baino parte izan handiagoarekin. Bai, zuk aipatu moduan, Les Frankesesen Felipe Orsekin eskutik helduta sartu zen helmugan. Eta gaur bere taldekidea ez dugu hemen izango, zoritxarrez Felipe Orts eta buruan Bietze Bosman. Aginte makila hartuta. Bizi aterata. Teorian berak dauka mailarik onena. Bietze Bosman nazioarteko probetan ere, zenbait kasutan 10-20 barruan ibiltzen den txirrendularia da, eta hori maila honeko txirrendulariek bakarrik lortu dezakete, hori oso ondo dakigu. Javier Ruiz de Larrinaga bera ere munduko kopako probetara joaten denean, utxitan ikusten dugu hain postu honetan inoiz ez, berak beti aurreneko 30, kasuren batean 20 barruan sartzeko erronka jarri izan dio bere buruari, aurten munduko kopak berak lehiatu duen kasu eta mentzat 3 lasterketa lehiatu ditu, bitan 36. postuen sailkatu zen bene, jokautak azkenekoan 32. izan zen, txirrendulari hau normalean lasterketaietan aurretik izaten du eta horregatik diot naziarteko probetan bestelako barruti batzuetan, barruti azkarragoetan, baina Bietze Bosman euskal txirrendularia baino hobeto ibili izan da. Bere atzetik hor dira Aitor Hernández eta Patri Van Leeuwen, atzera xeago, hor dator Larrinaga, hor txator Larrinaga. Martin Mata, Burgoskoa, Ismael Esteban, Espainiako txapelduna orain. Jon Munitxa, 23 urte azpiko mailan txanejiko liderra. Eta Bietze Bosman, aginte makila hartuta buruan. Ametzagan ere aurrean ibili zen. Ruiz de Larrinagak matxuraren batera izan zuen, baina Arabarrak, Belgikarra harrapatu eta irabaztea lortu zuen bere etxean. Horra, barrutiko aldapariko horrenean. Lehendabiziko pedal kolpetik erakutsi du Bietze Bosmanek beste baino gehiago dela. Zailduago dagoela, nazioarteko probetan eta Belgikan aurkari oso gogorrak izaten dituela eta horregatik ez duela garaipenik lortzen, baina Euskal Herria etorri eta ez duela garaipenik gabe aldegin nahi. Eta aldea handitu egin du aitaren batean Bosmanek, atzetik horrari da Aitor Hernández Belgikarra harrapatu nahian, 3. tokia Patri Van Leeuwen. Larrinaga atera da, beharko lukena baino zertxo baita motela. Bai.
hor bere atzetik izaten diren txirrindulari asko ditu aurretik, eta gero egia da, lasterketa hasi besterik ez da egin, ordubeteko lansaioa dago, lansaio gogorra, hau ez da abiatzea bakarri, baizik eta gero buruari eta norbera bere mailari eutsi egin behar izaten dio. Javier Ruiz de Larrinaga txirrindulari veteranoa da, 38 urte baditu, eta gazteago duten bizitasun hori ez du behar bada, lehen da biziko pedal kolpetan, baina erresistentzia bai, eta horregatik uste dut, baitzuliek aurrera eginala bere leku hartuko duela, eta lokatza berarentzat gustagarria den ezaugarria izanik gaur ere maila ona emango duela txirrindulariara. Eta begira Bosmanek egin duen tartea, 5. minutua jadanik, eta tarte handia darama Bitz Bosmanek. Lasterketa hautsi egin nahi du. Bai. Eta L. Andersonek emakumezkoetan egin duen moduan, berak ere hasieratik lasterketa gutxi, aginte makila hartu, eta ez die aukerarik utzi nahi gainontzeko aurkariei. Horra lehen itzulia burutzen Bitz Bosman, Belgikarra, Ametzagan bigarren sailkatu zen. Javier Ruiz de Larrinagaren atzetik. Eta bigarren tokian Aitor Hernández, Ermoarra. Aurten 6 garaipen ditu Ermoarrak. Denboraldia hasieran lortu zuen Los Corrales de Bueldan lehena, gero iritsi ziren Orduñakoa, Beasaingoa, Legazpikoa, Berrizkoa eta Lezamakoa. Eta Espainiako kopan bigarren sailkatu zen Elorrion eta Laudion eta Karrantzan 3. Eta Ametzako lasterketan, ostiraleko lasterketan, podiumera igo zen 3. tokian Aitor Hernández. Hortzi da Ismael Esteban, Espainiako txapelduna, bien bitartean buruan arazorik gabe Bitz Bosman. Erabateko nagusitasuna erakusten ari da momentuz Belgikarra. Hor da aldapa bera. Teknika ona duela erakutsi du hor Bitz Bosmanek. Eta tarte handia egin du Bosmanek. Horra, bigarren tokian Aitor Hernández, atzetik Patri Van Leeuwen. Eta atzetik aurrera egiten ari da Javier Ruiz de Larrinaga. Gaizki atera da Ametzagakoa. Eta atzetik aurrerako lasterketa burutzen ari da Arabarra. Aurten 3 garaipen lortu ditu Arbulun, Arrasaten eta ostiralean Ametzagan. Gizon honek uste dut gaur erakustaldia eman nahiko duela. Lehengoan berarentzat ere ustekabeko izango zen Javier Ruiz de Larrinaga aurre hartzea. Berak Javier Ruiz de Larrinaga ezagutzen du, txirrindulari arabarrak azken urte hauetan beti atzerrira jo izan duelako, eta bai superprestigio eta munduko kopako probak korritu ditu, eta han beti atzetik ikusten zuen txirrindulari etxera ailegatu, eta aurretik ikustea berarentzat ere ustekabeko izango zen, naiz eta berak ere jakin. Bat etxean aritzen denean askoz ere motibatuago, barruti ondo ezagutu, jendearen animoak eta bar alde izaten dituela, baina ez zuen usteko Javier Ruiz de Larrinaga beraren gandik hain gertu biliko zenik. Egia da gainera azken itzulian bizikleta aldatu beharren ere izan zela Bitz Bosmans, baina gaur ez du inolako ustekabeko hori nahi, gaur bere maila erakutsi nahi du. Kontutan hartu behar dugu txirrindulari hau, orain elite mailan zertxo baita apaldu egin dela, baina junior mailan Belgiako txapeldun izan zen, 23 urte zazpikoetan nazioarteko lasterketa asko irabazten zuen, 23 urte zazpikoetan, eta orain dela 3 urteetako kontuetaz ari naiz, baina munduko kopa berak irabazi zuen 23 urte zazpian, beraz hor maila handiko txirrindularia dagoela, zalantzarik ez da. Egia da, beste kasu askotan bezala, eta adibideak etxean ere baditugu, baina gero elite mailara pasa eta zertxobait bera egin duela, eta ez daukala gaur egun nazioartean gazteagoetan zeukan mailarik, baina doze moduz, gaztetan ondo ikasitako hor dauka, kirol mailari daukionez eta fisikoki ere oraindik indar guztiek ez ditu galdu, eta uste dut hemen Euskal Herrian izaten diren probak irabazteko adina maila baduela inolako zalantzarik gabe. Bere moduan ibiltzen den beste bateri izan genuen hemen Euskal Herrian, Bizen Bainstens, eta hark esate baterako Karrantzan ere irabazi egin zuen, eta nik uste dut
gaur Igorren horixe egin nahiko duela, horixe erakutsi nahiko duela Bietxe Bosmansek. Eta iazkoarekin alderatuta, Igorreko iazko lasterketarekin alderatuta, bestelako lasterketa izan genuen iaz. Oso emozioz beteriko lasterketa, sprintean erabakitzen garailea, Stan Godrik irabazi zuen. Barruti ere desberdina, askoz azkarragoa, Ismael Esteban eta han ibili ziren. Batez ere Ismael Esteban eta Stan Godrik behintzat lehia bizi-bizian, eta sprintean eta ordekan duen abildadeagatik irabazi zuen holandarrak. Gaur oso bestelako ezaugarri behar dira, gaur indarra handia behar da, eta uste dut horretan indartsuena Bietxe Bosmans izango dela, lehendabiziko pedal kolpetik ari da hori erakusten, eta etzait iruditzen hainbesteko eskarmentua duen txirrendulari batek gero pot egingo duenik edo esfortzua guzkalduko duenik, eta esango nuke kasi gehiago diferentziak areagotu egingo dituela txirrendulari flandestarrak. Hor ikusi dugu momentu baten haizea zakar jotzen ari dela, saietxetik joten izan dute hor txirrendulariek, eta aurka daukatenean indar asko egin beharko dute txirrendulariek. Denboraldi honetan, bi garaipen lortu ditu nazioarteko probetan, bat Belgikan bertan, bestea Luxemburgon lortu zuen, eta hil honen azken egunean, hilaren 31an, 26 urte beteko ditu Bietxe Bosmansek, seguraski gaur hemen garaipena lortu ezkero ospakizunerako beste aitzeki txiki bat gehiago bintzat izango luke. Eta ondamen, Aitor Hernandez, esan dugu aurten 6 garaipen lortu dituela, baina Oilarren aurrean agertu denean, ezin izan die aurre egin. Aurten Felipe Orts indartsu dabil, baita Ruiz de Larrinaga azken boladan ere, eta Aitor Hernandez hor da, podiumetik ez da asko aldentzen, podiumetan sartzen da, baina garaitzea kosta egiten zaio aurkari gogorrak ageri direnean. Bi euskal txirrendularen artean Aitor Hernandezek garaipen gehiago ditu, Javier Ruiz de Larrinagak alako 6 bintzat baditu, eta Larrinagak Ametzagakoarekin 3. lortuko zuen. Eta aurreko denboralditan ere garaipen sorta handiagoa lortu izan du Aitor Hernandezek. Denboraldi askoz ere indartsuago hasten du gainera, eta denboraldiko uztarik handiena lehendabiziko zatian lortzen du, gerora zertxoet bera egiten du, eta zenbait urtetan munduko txapelketarik gabe ere gelditu izan da Aitor Hernandez, oraintxe bertan 2. postuan duan txirrendulari hau, eta horrek haserrare piztu izan dio. Eta urten ere bide beretik ekin dio, baina kontua da Felipe Orsek, Euskal Herrian lasterketa askola jetzen dituen alakantearrak nabarmen gora egin duela, eta aurtengo denboraldi honetan mintzak gehientsunetan aurre hartzen ari zaiola. Barrutiari begiratuta, gizon honentzat, Javier Ruiz de Larrinagarentzat, barruti hau Aitor Hernandezentzat baina asko zero behar. Eta hori, denboraldi hasieran nabarmen ikusi da. Arrasateko lasterketa bitartean, Aitor Hernandezek Javier Ruiz de Larrinagari 40 segunduko diferentzia ateratzen zion. Eta Arrasateko barrutia oso lokaztua zen, han garaipena lortu zuen, eta han Larrinagak 50 segundu ateratzizkion Aitor Hernandezi. Egia da hor tartean izan zela oso egoera desberdin bat, Aitor Hernandezek atxeden hartu zuen eta Espainiako hegoaldera jo zuen prestaketa lanak egitera, aitzitik iparraldera eta munduko kopako 2 lasterketak korritzera jo zuen Javier Ruiz de Larrinagak, badirudi horrek, bidai horrek mesede egin ziola eta gorputza zertxo bait jipoitu erren gerora fisikoki hobekuntza ekarri ziola, baina hor mugarri bat egon zen Arrasateko lasterketan, ordura arte gehienetan Larrinaga okerrago ibilitzen Aitor Hernandez baino, eta orduan berriz garaipena lortu zuen Arrasaten Javier Ruiz de Larrinagak, eta antzeko zerbait gertatu zen Ametzagan aurrekoan. Tartean jokatu zen Manlleuko lasterketan aldiz, barrutia azkarrean hobeto moldatu zen Aitor Hernandez, eta minutu eta ia erdiko abantaila aterazion Javier Ruiz de Larrinagari. Irudi ederrak, Kevin Suárez, estabil beste urte batzuetan bezain ondo, Alfonso. Ematen zuen goruntze ingo zuela, baina hor geratu da, Gelditu egin da, sapaia jodu. Eta tamalez uste dut etxean beste adibide bat ere badaukagula, berarengan itxaropena handia zegoen gainera, Jokin Alberdiri buruz ari naiz, junior mailan oso maila onaman zuen Zizurriko txirrendulariak, nazioarteko probetan eta munduko txapelketetan 10-20 barruan ibiltzea gauza handia da, eta gaztea izanik bazirudien aurreko urteetan garai batean David Sekok eta gerora Larrinagak eta Aitor Hernandezek emandako bideari erakutsitako arrasto horri jarraituko ziola Jokin Alberdik,
baina urtengo denboraldi honetan ere lasterketa batzuk horritzen ari da, Beasainen esate baterako laugarren postuen sailkatu zen, baina ez du ziklokorsa bera ere helburutzat hartu, eta ez berak baztertu nahi izan duelako, baizik eta mailaz eta arazo batzuk izaten ari da, lesioak eta eroriak eta izan ditu, eta gorputza behar bezala jartzen kostatzen ari zaio, baina esan nahi dut askotan, eta txirrindulari asko dauzkagu, Wietse Bosmans bera da horren adibide, Kevin Suarez da horren adibide, eta Jokin Alberde ere uste dut horren adibide hartu daitekela, junior mailan eta oso ondo ibili, 23 urte zazpiko eta mailari utzi, baina gero elite mailara pasatakoan zenbat kostatzen den goiko postuetan jarraitzea. Hor izan genduen Euskal Herrian, 23 urtez azpikoetan bikain aritu zen Jonathan Lastra, errepidearen autua egin zuen, eta orain baztertuta dauka, ziklokorrosa. Bai, eta zula handia dago, kontutan hartu behar da, Javier Ruiz de Larrinaga, orain txelmugan izango den txirrendulari honek 38 urte badituela. Aitor Hernandez bera ere 35 gerturatzen ari da, 35 urte. Eta gero izugarrizko zulua dago eta atzetik maila hortan behintzat inor datorrenik ez da ikusten. Beraz, Euskal Ziklokorsa halako krisi batean dagoela esan genezake. Beti izan da, hamarkada beti izan da, ez oparotasuna handiarekin, baina txirrendulariren bat edo beste beti izan da, halako ipar horratz lana egingo zuena edo pixka bat bestei bidea erakutsiko ziena, orain ikusten da hor, belaunaldi oso batia galtzeko arriskuen gaudela eta hori errekuperatzea kostako da. Beti aipatu izan dugu, ezta? Lehen errepideko txirrindulariek prestaketa moduan hartzen zutela ziklokorrosa, bertan izaten zira, eta, bueno, jente erakartzeko izenak bazirela, eta gaur egun, gutxi aritzen dira ziklokorrosan, aurten Gorka Izagirre aritu da. Hirugarren egin zuen gainera, lezaman. Batean parte hartu eta azken atera eta bentsaz zenolako maila eman zuen. Garai batean askoz ere ohitura handiagoa zegoen. Bereziki gainera bizkaitarren artean. Bizkaian baitati egi arte, Fede Txabe, Iñaki Gaston bera, hau da, profesional errepidean, gauza handiak egin zituzten txirrendulariak ziklokorsean ibiltakoa ziren. Gero beste belaunaldi batera heldu ezkero, Mikel Zarrabaitia, Iban Maio, Igor Astarloa, Mikel Artetxe bera. Hoie danak ere ziklokorsean ibilitako txirrendulariak izan ziren beraien gaztaroan. Gipuzkoan, hainbesteko kasu pila ez dago, baina Aimartzu Beldia bera ere ziklokorsean ibilitako txirrendularia eta lorpenak, Espainiako txapelketak eta bar erdietxitakoa, Beñat Intxausti bera ere askotan ikusten genuen. Gaurko egunez hori aldatu eginda. Baina errepidekoak ziklokorsera ez joatea behin errepidean dabiltzelarik ez nuke hain larritzat joko. Kontua da, txirrendulari bat, junior kadete mailan, artean bere ezaugarria finkatu gabe daudenean eta bere arrakastarik handiena non lortu dezaken ez dakienean apustu garbia eta itxu egitea soilik errepideren alde. Hau da, uste dut bai pistan, bai ziklokorsean beste esparru batzu badituela txirrendularitzak norberaren abileziak garatzeko eta horren alde ere inor gutxik egiten du apustu. Eta nik uste dut hori, azken batean, aukera bazterrera uzteare badela. Eta horregatik uste dut, txirrendularitza eskoletan dabiltzanek eta jorratu beharko luketela, ziklokorsa edo pista, hortik ere ikusten baita, etorkizuna garatu daitekela eta arrakasta lortu daitekela. Arrakasta ez dagoela soilik errepidean, baizik eta beste esparru batzuetan ere bai. Hortxe dira Aitor Hernandez eta Patri Van Leeuwen gizon honen atzetik, Wietse Bosmansen atzetik, hasieratik aginte makila hartu du Belgikarrak, buruan jarri da, eta hor jarraitzen du Bosmansek, tartea gero eta handiagoa da. Murrizten nahi du gizon honek, Aitor Hernandezek, baina lan esker egin beharko du. Bosmansen aldea txikitzeko. Horra ikuspegi ederra, Bosmans iruditan, Mailota Zabalzabelik Belgikarrak, haizea jotzen ari da, eta berotu hartu du bai Bosmansek, Mailota jaitsi du, eta hor gurpilak lokatzez beteta, eta buruan doan txirrindularia Wietse Bosmans. Lasterketa hauts egin nahi izan du, hor berotu handi hartu du, eta orain diferentziak zenbaterainokoak diran ikusita, seguraski hankare pixka bat altxako zuen,
Auspoa zertxo baite baretu, hanketako mina zertxo baite arindu, gero ordubeteko lanean maila honean jarraitu alizateko, baina aurreneko itzulia benetan beldurgarri izan da, aurkari guztiak hautsi egina izan ditu eta. Bigarren tokian doa Aitor Hernandez, bere atzetik Patrick Van Leeuwen, laugarren tokian Javier Ruiz de la Reinaga eta bosgarrenean Ismael Esteban. Horra, Bietze Bosman. Ez da oiko irudia, ziklokrosean, Xavier. Horrela, ez da oikoa gainera buzoa guztiz irekitzen dena izatea. Buzoarekin doa, ziklokrosean beti buzoa erabiltzen dutelako, eta errepidean gero eta maizago ere bai. Baina buzoek normalean zailtasun hori izaten zuten, ez dela guztiz irekitzen, baina azken urteetan hori ere zenbait etxek behintzat aldatu dute, eta orain paparra dana biztan dela eta freskotasun gehiago sentitzeko moduan ibiltzeko buzoak eta jantziak egin dituzte. Hori bai, ia txirrendulari gehientsuenek gaur egun bezala, Bietze Bosmanek ere hor paparrean, petsuan daraman zinta hori, pulsometroaren zinta, euren esfortzuak eta behar bada ez orain hainbeste zaintzeko baizik eta lasterketa amaitutakoan, bere prestatzaile, medikoarekin aztertzeko erabiltzen dute, sensazioen arabera, ze pulsazioetan ibili diren, pulsazio jakin batzuetan zenbat denboran irauteko gai izan diren, eta horretarako txirrendulari gehientsuenek, ez guzti-guztie, baina gehientsuenek gaur egun erabiltzen duten tramankulua da pulsometroa. Horra, Bosmans, alde handia dauka bere alde Belgikarrak. Ezin dira gerturatu Aitor Hernandez ez da Patrick Van Leeuwen ere. Hor oztopo artifizialen inguru horretan jende asko pilatu da, segura eski pentsatuko zuen bakarren batek. Aurreko urteetan batek baino gehiagok egin moduan bizikleta gainean salto txiki eginez pasako zutela, oso ikusgarri izaten baita hori. Baina Bietze Bosmanek berak ere hainbesteko teknikarik ez dauka eta jaiste erabaki du, gero zanbuluka ibiltzeko arriskua baztertuta. Martin Mata da. Aurten Euskal Herriko zenbait probetan dabilena eta txukun dabilena Euskal txirrendulariei, Larrinagari berari ere, behin baino gehiagotan aurra hartu dio eta Burgosko txirrendulariara. Hemen Aitor Hernandez. Alda hundi, ikeragarria dauka Bietze Bosmanen. Lasterketa guztiz txikituta utzi du lehen da biziko itzulian. Orain, denbora kontrolatu eta bere burua zertxoa izaindu besterik ez du egin behar. Uste dut gaur gozatua hartzeko dagoela. Nahi eran ari da Bietze Bosman. Ega esan ametzagan harritu nintzen Javier Ruiz de la Renagak menderatu zuela ikusita. Bietze Bosmanen maila, lehen esan dut, Belgikako txapeldun izatea ez da ahuntzaren gabordeko ez dula, 23 urtez azpikoetan munduko kopa irabaztea ez da txikikeria, maila handia behar da, eta Bietze Bosmans ametzagara eta igorrera etorriko zela jakin bezain pronto pentsatu nuen garaipenerako favorito garbi izan zitekela eta horregatik ustekabeko maitza izan zen eta meritu handiko garaipena zalantzarik gabe Javier Ruiz de la Renagak lortu zuen bere herrian txirrendulari hau menderatuta. Oraintxe ingo du Bermuda tipasaera Bietze Bosmanek. Alde handia dauka bere alde. Bigarren tokian da Aitor Hernandez eta dagoeneko hirugarren tokian Javier Ruiz de la Reinaga, Patrick Van Leeuwen pasadu. Eta arabarrak urrengo helburua Aitor Hernandezen parera iristea izango da. Horra, Bosman, aldapan gora, bizikletatik jaitsi, lasterka. Aldaparen erdia, kasu honetan mintzatia erdia, bizikleta gainean egiten. Lehen emakumezkoetan ikusi dugu, azpi-azpitik bizikleta bizkarrera botatzen zutela, kasu honetan Bietze Bosman ahalegintzen da alduen neurrian, azkarrago joanaz, aldaparen erdia behintzat gainean ateratzen. Bukatu du aldapa, eta hor da aldea ondo kudeatzen ari da Bosman, zuzengunea, aldapa bere ingo du. Ametzagan, Alfonso, bai L. Anderson eta baita Bietze Bosman ere elurrak jota guztiz pasata utzi dituela. Minutu bateko aldea, Bosman den alde.
eta atzetik lasterketa erdian, Bai. Minutu bateko aldea, Bai. pentsa lasterketa guztiz txikituta utzitu. Guztiz. minutu bateko aldea Aitor Hernandezi, atzetik Ruiz de Larrindaga eta Patri Van Leeuwen minutu eta laurdenera. Larrinaga pixkanaka Bai, bere leku hartzen bai, ari da. bai. Bere leku hartzen. Uste dut ezinezkoa dela eta ilusio hutsa litzatekela, ametsa oraintxe bertan garaipenarekin amestea, eta horren bestez, Aida Nuño hori emakumezkoen proban gertatu zaion modu berdinean txalangea, kasu honetan Guitze Bosmansek eramango duela, lehengoan bigarren, eta gaur aurreneko postua lortzen baldin badu hori seguru izango du. Baina gutxienez, Javier Ruiz de Larrinaga lehen esan dugu, hasieraetan eta bortizkeria horri ez diola oso ondo erantzuten, baina gero pixkanaka bere leku hartu eta ordubeteko lansaioa borobiltzeko bidea behintzat uste dut jarri duela kasu honetan ere. Bere helburu orain aldela Aitor Hernandez harrapatu eta gutxienez bigarren postuan amaitzi izango da. Baina lehen helburua lortu du Patri Van Leeuwen harrapatzea, bere parera heltzea, eta orain hurrengo helmuga, hurrengo helburua, hori, Aitor Hernandezen parera iristea izango da. Eta hor da Ermuarra. Bi hoien aldeak eta zaindu behar ditugu. Aitor Hernandez eta Javier Ruiz de Larrinaga eta Patri Segunduko aldea doka bere alde Ermuarrak. Ez taldea, ez. Eta atzetik aurrera egiten ari da Ruiz de Larrinaga eta indartxu. Referentzia gainera beti begibistan dauka, begira. Zenbat gerturatu zaion oso denbora tarte txikia. Atzen utzi du Patri Van Leeuwen Ruiz de Larrinagak. Eta apurka aurrera doa, Arabarra. Gorputzari segura eski buelta eman, bere ritmo hartzen ari da. Badaki barruti honetan Aitor Hernandez baino gehiago izan daitekela, hori arrasaten eta lenguan ametzagan ere erakutsi zuen. Barruti azkarragoetan bestelako kontua litzateke, eta psikologikoki segura eski ere zertxo baite aultsiago abietuko litzateke Javier Ruiz de Larrinaga, baina lokatzteri handi hauetan gehien eta mintzat aurretik izaten da Arabarra eta horrek berari konfiantza, segurtasun emango dio eta aurrean erreferentzia duelarik, haren atzetik orain, oso lehia polita bi euskal txirrendularen artean. Aitor Hernandez eta Javier Ruiz de Larrinaga. Berriro gainera etorri zaio Patri Van Leeuwen veteranoa, horrek ere ez du amore eman nahi, postu ona lortu nahi du Igorren, eta hortxe dago, bigarren, hirugarren posturako oso lehia polita, 51. zikloko honetan. Patri Van Leeuwen iaz laugarren sailkatu zen, Herberetarra. Eta hor da, Ruiz de Larrinagarekin batera, Chalengeko liderraren mailutarekin Ruiz de Larrinaga. Ametzagan irabazi eta gero bizikleta aldatzera zuzenean. Horra, kontrolgunetik pasa, bizikleta aldatu eta aurrera. Bien bitartean, arazorik gabe, buruan da Bietze Bosman. Europako lasterketarik onenak ikusten diren ikuspegi berberetik ikusteko aukera, Igorreko zikloko sau. Irudi benetan ikusgarriak. Begira, atzera begirari da eta oso atzera dauka, oso urrutira dauka begiratu beharra aurkariak ikusteko. Ez du kontrariorik Bietze Bosmansek. Lehen esan dugun, aziarteko probetan, gaztetan maila oso nandan-bandako txirrendularia da. Naziarteko gaur egungo elite mailako probetan ere 10-20 barruan ibiltzen den gizona da. Eta euskal txirrendulariak ez dira horretara ailegatzen. Beraz, logikoa da, oso logikoa, normala eta ohikoa orain ikusten ari garen hau ikustea. Alegin betean, lanean, Bietze Bosman. Eta aipatu dugu aurten gizonezkoetan mundu mailan, Europan, Mathieu van der Poel ari dela nagusitzen. Sekulako urtea burutzen ari da Mathieu van der Poel eta herberetarrak Wout van Aert munduko txapelduna bere honetik ateratzea lortu du. 16 garaipen holandarrak eta 4 garaipen Wout van Aert munduko txapeldunak. Munduko txapelketari begiratu ezkero, 2 munduko txapelketa ditu elite mailan Wout van Aertek, horretan bai, horretan gehiago da, eta bakarra elite mailan lehen da biziko urtean lortua gainera Mathieu van der Poelek. Baina egia da bestalde eta munduko txapelketan bitxiek gertatu izan da, orain dela 2 urte Zoldaren jokatu zen hartan, 2 txirrendulariek elkar trabatu egin ziren, biek hanka lurrera bota behar izan zuten eta ura mugarri izan zen, antraba egin eta gero
Wout van Aertek aurrerako bidea hartu zuen eta antxe aukera guztiak zapuztuta gelditu zen Mathieu van der Poel. Lehen urtean Luxemburgen Bielesen jokatu zen, lasterketa buruan zijoan alde politarekin eta garaipena berarentzat izango zela ematen zuen, Mathieu van der Poelek 3 zulatu erabakigarri izan zituen. Eta indarrez gehiago izan arren, 3 zulatu haiek guztiz pikutara bidali zioten, elur gainean izotzetan teknika bikaina erakutsiz, berarentzat garaipena zirudien munduko txapelketa, eta gura ere Wout van Aertek irabazten. Baina, han bai, aurtengo denboraldi honetan, nazioarteko ziklokorsak ez dauka kolorerik. Bakarra dauka Mathieu van der Poelen 16 garaipen, 4 garaipen Wout van Aertek, eta inork ikusi nahi izan ezkero, gaur arratsaldean ere, sarean eta zertxobait mietu ezkero, Oberaik zen lasterketa oso garrantzitsua jokatuko da, arratsaldeko 3etan hasita, eta zinez ikusgarria da Mathieu van der Poel ikustea. Hor dira, norbaino norgehiago Aitor Hernández eta Javier Ruiz de la Larrinaga gerturatzen ari zaio Arabarra Bizkaitarrari, atzetik Patrick Van Leeuwen eta Mathieu van der Poelekin jarraituz, batzuentzat batzu dieten sagan berri izan daiteke. Hurrengo galdera da, noiz egingo du jauzi errepidera? Berak esana da 2019an egingo omen du, Alfonso. Berak hori esan zuen. 2018an berriz Wout van Aertek, bere lehiakideak. Wout van Aertek aurten ziklokos denboraldia amaitu eta ondoren klasikoak eta lehiatu nahi ditu eta urrats hori egingo omen du. Eta Mathieu van der Poelek esan nahi du urtebete gazteagoa ere bada, eta Mathieu van der Poelek 2019an egingo duela. Alderaketak oso dira gorrotagarriak, eta erne aldaketa hoiekin. Lehen ere, Sven Nys pentsa, ziklokrosean inoiz historiak izan duen ziklokoslaririk handiena izan da, errepidean ere saiatu zen, eta Paris-Roubaix eta oso txukunera ibili zen, eta 200 kilometro arte lasterketa erabakitzen zuen taldetxoetan behin baino gehiagotan ikusi genuen, baina gero errepidean ez zuen gauza handirik egin. Badira adibide gehiago, Lars Bombera, ziklokrosean munduko txapeldun izan zen junior mailan 23 urte zazpikoetan eta elite mailan izar nagusitako bazen, errepidera pasada, errepidean gauza handiek egin ditu, handiak. Beste turreko etapa bat argietan ere irabazi zuen, aurten bertan ere itzuliak eta garaipenak eta lortu ditu, handiak egin ditu, baina proportzioan akaso ziklokrosean hobea izan ziteke. Ez denek Estibar, gure ere aldatu zen, Estibarrek ere turren eta garaipena lortu ditu, ziklista handia da, baina ez ote zen hobea izango ziklokrosean jarritu izan balu. Eta diru kontuetan ere ez pentsa errepidera pasa eta alde handiri dagoenik. Belgika eta Holandan ez dago. Han diru asko irabazten dute ziklokrosko espezialistek. Asko izar moduan tratatzen dituzte, arlo guztietan, bai sozialki eta baita ekonomikoan ere. Eta horregatik ez dakigu, aldaketa hori positiboa edo zer izango den. Egin nahi dute, denek horren kapritxo izaten dute, errepidean izar izatekoa, eta egia da. Bai Mathieu van der Poelek eta baita Wout van Aertek ere aurten bertan errepidean eta maila handiko probetan errepidean garaipena lortu izan dituztela. Beste Van der Poelek Philippe Gilbert bera menderatu zuen. Beraz, atera kontua zen mailetako txirrendularitaz ari gara. Bien bitartean, 3 itzuli helmugarako eta bertatik pasadena Bietze Bosman, erdira bizikletan. Hortxe bihurgune horretan, bera, oraingo ez da jetxire, hor lehen jetxi da, eta orain den atera nahi du, ez horrez, baina ia oso osorik, azken laurdena. Hori da, laurdentxo bat. Baina sekulako nagusitasuna erakusten ari da. Indarra dauka mutilak, indarra. Gaur kontraririk ez du, eroso dabil, eta esan du, nire abizenak, hainbesteko arrastoa merezi zuen. Amezagan, neure itzala ikusi zenuten, esan da dabil gaur. Bai, euxe, eta hor da, Aitor Hernández. Makur eginda. Bai, momentu ematen Ruiz de la Larrinaga gerturatu zaio, baina badirudi berriro alde handitu duela. Hortxe da, atzetik Javier Ruiz de la Larrinaga, Van Leeuwen atzetik 4. postuan, eta emozioa gaur, bigarren posturako lehian izango dugu. Garaipena, ondo bidean, Bietze Bosmanek eramango duelako. Eta bere Ismael Esteban ere, lehen urtean 5. posturaino gerturatu da, asko ari zaie gerturatzen, ez gaurko lasterketari dagokionez, baizik eta esan nahi du, denboraldia hasi zenetik, Aitor Hernández eta Javier Ruiz de la Larrinagaren gana asko gerturatu da txirrendulari Kantabre Errori eta Erne bere denboraldia amaieran. Zita garrantzitsuenetan, Espainiako txapelketa eta horrelako probetarako, gizon hau favorito nagusien artean egon daiteke aurten honetan. Eta kontutan izan barra aurten, Espainiako txapelketa Legazpin izango dugula.
beste egutegiari 4 lasterketa gelditzen zaizkio, hurrengo oinatiko izango da, eta Espainiako txapelketak kontutan hartu ezkero, 5 izango dira, hemen Euskal Lurretan aurten ikusiko direnak. Gero gogoan izan, munduko txapelketa, aurten Holandan, Valkenburgen izango dela, otsailaren 3 eta 4. Eta han garaipena lortzeko favorito nagusia, elite mailan, Mathieu van der Poel. Hortxe dira, nor baina nor, Aitor Hernandez eta Ruiz de la Arrinaga, bat egin dute. Hor da Arabarra. Bueno, orain, Aitor Hernandezek hanka zertxoet behar bada altxe egin beharko du, edo ikusi, bueno, honek garrapatu nau, ea errekuperatzen dudan, eta gero menderatzen dudan, baina... Tarde txorretan, bizikleta gainean egin du Aitor Hernandezek, eta korrika besteak, Larrinagak. Ez du bizikleta aldatuko orain honetan, begira. Bietxe Bosmanek ez du bizikleta aldatuko. Honetan entrenamendu saio ona burutzen ari da Bosman. Lehia hortxe dago, bi euskaldunen artean. Atzetik aurrera egin da, Javier Ruiz de la Arrinaga eta Aitor Hernandez. Hementxe dago lehia polita. Hortxe dira, bi euskaldunak. Eta oraindik lasterketa ia erdia falta da. Indarrak ondoen kudeatu dituenak, bai, har lortuko du posturik onena. Non eta matxurarik eta bestelagorik izaten ezten. Zortearen parte hartzerik ezbaldin bada, indarren kudeak eta honen egin duenak, menderatuko du aurkaria. Pasa dira, Aitor Hernandez eta Ruiz de la Arrinaga, Patri Van Leuven, irudiotan. Anatzerago, Ismael Esteban, Espainiako txapelduna. 5. tokian. Eta... Aitor Hernandezek ere ez du bizikleta aldatuko, bai ordea Ruiz de la Arrinagak. Eta hor dira lehia betean, Bizkaitarra eta Arabarra. Oso lehia polita. Hor Javier Ruiz de la Arrinagak segurazki lehen ez zuen lasaitasunari izango du orain, lehen oso urrutitik ikusi baitu, hasiera ez da batera ona izan berarentzat, baina orain harrapatu duela ikusita, akaso gorputzari buelta eman, hemen eutsi itzuli pare batean, eta gero, uste dut azkeneko itzulietan, elkarren arteko erasoak eta lehia estutzen ikusiko dugula, beraz amaiera zirraratxua izan dezake igorreko lasterketa honek. Bigarren eta hirugarren postuari dagokionez. Bai, lehen postuan, gizon doa. Lehen postuan, jasari ematen baldin badiot ere, ez da inar kexatuko. Horra, Ismael Esteban, Espainiako txapelduna, Kantabriarra, bizikleta aldatzen, eta lokatzez beteta bizikleta, daramana Bietze Bosman. Mutil garaia, mutil sendoa, oso gihartxua. Eta nazioarteko ziklokosa eta ikusten dutenek, zirkus, hor ikusten da bere taldea. Hau talde sendoa da, talde honetako txirrendurarik onena Lawrence Wick da, zenbait kasutan, podiunean eta garaipenen bat eta beste lortzen duen txirrendularia, esan dezagun, zirkusekin batera, Krelan, Wout van Aerten taldea, Mathieu van der Poelen taldea, edota Sven Nysek duen Telenet Fidea taldea direla hor 4-5 talde, ondo egituratuak, oso talde sendoak, aurrekontu handiak mugitzen dituztenak, eta zirkus, Bietxe Bosman zen, taldea dela horietariko bat, ez punta-puntakoa, baina bai talde ondo egituratu eta garaipenen lehien ibiltzen diren talde horietako baten ordezkaria da txirrendularia. Eta bigarren postuan jadan Javier Ruiz de la Arrinaga, Aitor Hernandez harrapatu eta pasadu. Ordua orain Arabarra, bigarren postuan, gizon honen atzetik. Honek ez du kolokan bere postua. Eta hor euskaldunen arteko lehia. Lehen da biziko zaurre hartuta Javier Ruiz de la Arrinaga. Lehia benetan polita. Bi euskaldunen artekoa. Atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da Javier Ruiz de la Arrinaga. Aitor Hernandez ordea saiatu da bigarren postu hortatik gizon honengana hurbiltzea, baina ez du horrelakorik lortu. Nahieran dabil Belgikarra. Eta ondo bidean bi besoak altzatuko ditu helmugan. Eta garko garaipenarekin batera
Txalejeko garaipenare eskuratuko du. Ondo bidean Belgikarrak. Denboraldiko 3. garaipena izango da berarentzat. Bat Luxemburgon, bestea Belgikan, eta oraingo hau Euskal Herrian lortzear baita. Itxe Bosmans. Leia oso polita bien artean. Leia oso polita. Batek menderatu egin nahi du, besteak eutxi egin nahi dio. Aitor Hernandez atxa Dariola ikusi dugu azkeneko 2 itzuli hauetan. Eta moralki egia esan Javier Ruiz de Larrinagak egin duenak mina emango zion. Ikusita hor 2. postua eta alde handi xamarrarekin, baina orain azken une honetan Larrinagak harrapatu duela ikusita horrek ez du asko indartuko. Aitor Hernandezek bere gain izango duen konfiantza. Baina eutxiko dio txirrendulari gogorra da eta. Euskal Ziklokrosaren 2 horrezkari nagusiak, Aitor Hernandez eta Javier Ruiz de Larrinaga. Eta arazorik ez duenak izan hau da. Iazko lasterketarekin alderatuta bestelakoa dugu aurtengoa. Hasiera-hasieratik buruan Bietze Bosman. Apurtu egin du, hautsi egin du lasterketa. Eta atzetik dira, minutu pasatxora bigizan hauek. Javier Ruiz de Larrinaga eta Aitor Hernandez. Veteranoak, biak ala biak. Bai. 38 eta 35 urte. Javier Ruiz de Larrinaga 5 aldiz, Espainiako txapeldun izana. Biak ala biak, errepidetik heldutakoak gainera. Gazte denboran eta ziklosa egindakoak, probautakoak, baina gero errepidean profesional izandakoak. Batak Aikun. Javier Ruiz de Larrinaga. Eta beste Euskaltel Euskadin. Aitor Hernandez. Baina Aitor, tur batean ere izana da. Ermoarra. Italian egin zuen aurrena debuta. LPR taldean. Eta oso postu politak eta egindako txirrendularia gainera. Gero Euskaltel desagertu eta beste inongo ateri zabaldu etzela ikusita, ziklokosean proba egin eta begira gaztetan ikasitako horregatik aipatu du lehen. Bat gaztaroan dabilenean, dabilen kiroleko esparru edo espezialitate guztia probatu behar dituela inoiz ez delako jakiten non nabarmendu daiteken, non egon daiteken etorkizuna, non gozatu dezaken gehien, eta ez baita soil-soilik ogibide edo diruari begiratzea, baizik eta norbera zoriontsu izango den ekintza burutu ezkero horrek ere askotan diru adina balio du eta horregatik junior mailan eta ziklokosean ibilitako txirrendulariak gero ziklokosean topatzen dute euren gustoko lekua. Gozatzen ari dena gizon hau da Bietze Bosman. Gustura aurreneko postuan aldea bere alde tarte handi atera die gainontzekoei eta nahieran ari da Bietze Bosman. Bigizan haueko ordea lehia bizian dira Javier Ruiz de Larrinaga maillot berdearekin, gorriarekin Aitor Hernandez, 2. posturako lehian atzetik gerturatzen Patrick Van Leuven dute eta 2. posturako menetan amaiera polita izango dugu. Lehena ia erabakita dagoelako. Teknikoki ondo. Oso, zabal-zabaletik, barru-barrura, errepideko bihurgune bezala hartu du. Bizikleta zuzen eramanaz, torrestu gabe, irriste egiteko arrisku saiestuz. Horra, Ruiz de Larrinaga, Aitor Hernandez, Patrick Van Leuven eta Ismael Esteban gerturatzen. Azeleia ikusi behar dugun, podiumerako, Alfonso. Azeleia ikusi behar dugun. Hotzen ari da orain Larrinaga, hotzen ari da ibilbideko zatirik gogorrenetariko batean, indar gehien behar den lekuetako batean, eta Aitor Hernandez eusten, haze apustua bien artean. Hor dira, buruz buru. Ruiz de Larrinaga eta Hernandez. Alde egiten nahi du. Arabarrak, baina ez dirusten bizkaitarrak, onda Patrick Van Leuven. Eta apurka bada ere, Ismael Esteban gerturatzen. Ari zaie. Pikaina txirrendulari hau izaten ari den bilakera. Orain dela 4 bat hilabete, oso egoera txarrean zegoen, gimnasioan pixu altxaketak egiten ari zela makina batek azpian harrapatu, 150 kilorekin, harik eta sentadilak edo egiten ari zela, eta horno bat apurtu eta beste bat zanpatuta gelditu zaion errekuperazio lan handi egin behar izan du Ismael Estebanek, baina
osatu da eta orain gorputza bere onera ekartzen ari da. Ez du ondo egin jeitxiera hor Ruiz de Larrinagak, eta horre hartu dio horren ondorioz Aitor Hernandezek. Eta horra hor irudia. Hor txekusiko du, hor. Joan egin zaio. Eta hor gelditu da, hor gelditu da. Eta egin alderak eta Bietxe Bosmanek Zabaletik barruka aldera hartu du. Eta hauek berriz barruti sartu dira eta Zabalera atera behar izan dute eta hori beti da komplikatuagoa. Beti komplikatuagoa. Bietxe Bosmanek teknika hobe. Txina hor ratzatik Javier Ruiz de Larrinagak. Oso eta bintzat hor makur egin da asko ari dela saiatzen ematen du. Eta eusten orain Javier Ruiz de Larrinaga. Eta gizon hau lasai antzean. Aldea mantentzen, ondo kudeatzen ari da Belgikarra. Eta ez du arazorik izango, ondo bidean Igorreko 41. ziklokrosa irabazteko. Den platera bateko kontuak eta esaten aritu gara. Bietxe Bosmans ohiko 2 platerekin dabil. Batetik bestera ez dago alde handirik. Hortz gutxi, begira hortxe ari gara ikusten. Baina 2 platerekin Bietxe Bosmans. Bizkar Zabala eta besoak eta ere oso girartxuak util sendoa da. 25 urteko txirrendularia. Abenduaren 30ean jaiotako gizona da. Ez da urkaririk gaur. Bietxe Bosmanek. Zulotxo egin du Aitor Hernandezek. Handa atzean hirugarren tokian Javier Ruiz de Larrinaga, Patrick Van Leeuwen laugarren tokian, eta atzera xagoia danik bosgarrenean Ismael Esteban. Mugarri izan da, Javier Ruiz de Larrinaga, jetxieran han izan duen arazotxo hori, han aurre hartu dio Aitor Hernandezek, eta aurre hartu bakarrik ez, gero jotzen jarraitu du, bizikleta aldautakoan ere bai, jarraipen eman dio esfortzu bortitzari, eta zulotxo bat behintzat egin du. Orain eutxiko dion, hori dago ikusteke. Hona hemen barrutiaren ikusbegia, goitik hartutako irudia. Eta hemen bai eroso, Bietxe Bosmans Belgikan izan ohi duten moduko barrutiarekin, han oso azkarrak izaten baitira. Lokatz askorik inoiz gutxitan izaten dute. Barruti azkarrak, teknikoak, abiadura bizikoak izaten dituzte normalian Europan. Eta gaur Xabier, lasterketa ikusteko, pertatik bertara ikusteko, primeran, ez du egin, lokatza dago, eta benetan, bertatik ikusteko. Eroso, egia esan eroso. Hemen Euskal Herrian errepidean aldapa maite den bezala, ziklokosean ere lokatza maite da. Eta horregatik uste dut, Euskal Zaleen nahiak, beste behin ere Igorrek aseta utziko dituela. Ruiz de Larrinaga, alde egin dio Aitor Hernandezek, eta Patrick Van Leeuwen ere justu xamar. Hor iztarrari, ezker iztarrari eduta, justu xamar. Hor Aitor Hernandezek emandako estutu aldiak, zuloak eragin ditu laukote horretan, Ismael Esteban berare ez da geri eta orain. Hemen Ismael Esteban. Atzera xeago. Bai. Hor beti gertatzen da aurrekoak gertu ikusten duzunean atzekoak ere burua behartu egiten du eta harrapatutakoan dena egin ote duen pentsatzen du, baina burua gehiegi behartze horrek, gero esfortzu horri jarraipenik eman ezin baldin bazaio behintzat kontuak eskatzen ditu. Eta hanka altxa behar izaten da, non eta pot egingo ezpada. Bai, aleginean jotzen ari Bikain Aitor. Bere krisialditxoa pasatu du, ondo baliatu du Ruiz de Larrinagak izan duen akatsa, eta hor da. Bigarren postuaz jabetu nahian, Aitor Hernandez
Eta hortzak estutu beharrean orain, Javier Ruiz de Larrinaga. Leno gainen izan du, aurre ere hartu dio, Aitor Hernandezi, baina berriro ere atzetik lasterketako lehen da biziko erdian ibili den moduan. Lehen konfiantza bat zuen, orain zuloa ireki diola ikusita, ez du ematen jaina erraza berriro berarekin bat egitea. Aitor Hernandez konbentzimentu handiz, ari gara ikusten. Begira. Bizikleta aldatzen Bosman. 50 minutu jadanik beteta. Eta begira hor ikusten da errepidera ateratzen direnean gurpilak zeinen utxak eramaten dituzten. Gurpila pedalkolpe bakoitzarekin bizikletak alako zulatuta joango baliz bezala dantza bat egiten du eta hauetan presio oso gutxi eramaten dute, gero bihurgunetan eta lokatzetan bizikletak hain erraz irristez egiteko. Presio asko sartuko balute lokatzetan bere aldingo lieke eta horregatik presioa asko zaintzen duten ezaugarria da. Metaurrekoak kendu, lokatzarekin ez du ezer ikusiko. Eta ikustagun ia aldapa osoa bizikleta gainean egiten duen, ez? Erdia gutxi gora bera. Eta hor da. Gaurko erregea. Erakustaldia ematen ari da. Ez da urkaririk. Emozioa bigarren posturako lehian dago. Badirudi Aitor Hernandezek sakatu eta aldea tarte egin duela. Hor da Aitor Hernandez. Dexente atera du gainera, zulo handitu egin du Aitor Hernandezek. Azken itzuli honetan gehiago izan da. Azken itzulian jadanik lasterketa burua. Begira, barru nola egiten duen. Oso ondo hartu bidurgune, aurreko bezala. Hona hemen, Ruiz de Larrinaga hirugarren tokian, tarte egin du Ermuarrak, Aitor Hernandezek. 25 segunduko tartea dago, Alfonso. 25 segunduko tartea beraz, bikaina Aitor Hernandez indar kudeaketan. Larrinaga garrapatu du baina ez zegoen indarrez guztiz ustuta, ez pot egiteko moduan eta azkeneko itzulenetan gainbera ikeragarriren bat izate espaldin badu, Aitor Hernandezek bigarren postu hori eusteko adina indar izango duela ematen du. Gogoti saiatzen orain indarka Javier Ruiz de Larrinaga badaki hauxe duela azkeneko aukera. Itzuli honetan konpondu beharko dituela konpondu beharrekoak bigarren postuan amaitu nahi baldin badu. Horra Ametzagan irabazi zuen gizona Patri Van Leeuwen hemen justu xamar. Ez dut uste horri beldur handirik izango diotenik. Eta atzetik Ismael Esteban laugarren postura gerturatzen. Bizikleta gainean. Van Leeuwen mutila handia da, baina bizikleta gainean justu xamar dabil. Bizikletan distantzia gehien egin duena Ismael Esteban bera dela esango nuke. Aldapa horretan gora. Eta Patri Van Leeuwen justu jota ikusi dugu. Ez horreak izan hau. Kate barik dabil hau. Bietze Bosman. Ruiz de Larrinaga. Leku horretan izan du ezbehartxoa. Ez du ondo egin jaitxira aurreko itzulian eta gelditu behar izan du eta ondo baliatu duri Aitor Hernandezek jo eta aurrera egiteko eta hor egin dio alde Ermuarrak Ametzagakoari. Gertu du garaipena jadanik gizon honek. Mailota zabal-zabalik eginda. Begira zema lokatz dagoen hor. Zer lokatz putzua dagoen hor. Eta benetan reakzio hona izan du Aitor Hernandezek. Bero ze putzua harrapatuko duen, Hortxe. Hor bizikletaren gurpila sartu ezkero, erdi ezkutatuko litzateke. Garbi orain, freskoa. Bizikleta, hanka freskatzen daude lanak. Hankak orain indarrez juistu eta astun. Hainbeste lokatzetan, hainbeste indarka egin eta gero. Orduan Larrinaga honek ere bizikleta aldatuko du.
Eta ematen du Aleginkari da, baina bai, ez dirudi aldaketarik izango denik. Begira, Ismael Estebanek aurre hartu dio Patrick Van Leeuweri. Jota zioan Van Leeuwen, eta ondo bukatzen ari da Ismael Esteban. Oso ondorio positiboak aterako ditu Kantabriarrak, Espainiako txapeldunak gaurko lasterketa honetatik. Ikusten baitu lasterketa gora egiten ari dela, bere lekura itzultzen ari dela lehen urtean, bera izan baitzen Jaun eta Jabe, hemen Euskal Herriko lasterketa ia gehientsunak berak menderatu zituen, eta bera izan zen iaz izar nagusia denboraldi osoa kontutan hartuta. Horra, aipatu duzu lehen. Bi plater bakarreko bestela. Bosmanten bizikleta. Ondo kudeatzen ari da, hasi eta bukatu lehen postuan egingo du. Elkar ikusiko dute hor, Aitor Hernandezek, baina bat helmugarauntz eta bestea oraindik kontrako norantzkoan Javier Ruiz de Larrinaga. Eta hor, nekea igartzen ari zaio Aitor Hernandezi, haizea kontra izan du hor. Azken urteetan, egia esan, Aitor Hernandezek igorreko ziklokosonek izan zuen alako mugarri bat, 2011 urtean, munduko koparako baliogarri izan zen urtea, orduan Kevin Powellsek lortu zuen garaipena Sven Nys eta Meusen aurretik, baina gerora mailaz jetxi beharren izan ziren, eta ondorengo urteetan, 3 urteetan jarraian gainera, Aitor Hernandezek lortu zuen garaipena. 2012an, 2013an eta baita 2014an ere. Barrutia ondo ezagutzen du, eta gaurko honetan berarentzat baldintzari gonenak eskaini espaldin bat ditu ere, beste behin bere izango da Euskaldunen artean, barruti honetan Euskaldunik onena. Krisialditxoren bat izan du, baina ondo igaro du hori, eta gorputzari buelta eman, eta ondo bukatzen ari da gaurko proba Aitor Hernandez. Eta laster helduko da helmugara gizon hau, Bietze Bosman Belgikarra. Benetan nahieran aritu ondoren garaipena lortuko du gizon honek. Bigarren tokia Aitor Hernandezentzat izango da ondo bidean. Hor da gaurko erregea. Ez du aurkaririk izan, hasieratik lasterketa hautsi, buruan jarri, eta ez du utzi lehen postu hori. Maila handiko txirrindularia da Bietze Bosman. Javier Ruiz de Larrinagak ez dut uste iaz hemen igorren izan zuen arantza gaurko 3. postuarekin aterako duenik. Batetik, soinean duen elastikoa ere, Euskadi Basque Countryko lidertzaren elastikoa kendu egin beharko duelako, ez duelako garaipena lortuko, eta bestalde lehen urtean ezin izan zuen parte hartu, Ametzagan korritu eta erdigaixorik ibili zen, esteetako arazoekin, sabeleko mina eta bar, eta azkenean azken unean gainera, lasterketan ez parte hartze erabaki zuen, eta urtean Ametzagan garaipena lortu zuela ikusita. Gizon hau, Bietze Bosman menderatzeko gai izan zela ohartuta, seguraski iazko arantza ateratzeko hemen garaipena izango zuen buruan Javier Ruiz de Larrinagak, horrekin guztiz finkatuko zukeelako Euskadi Basque Countryko challengeko lehen postua, baina ez ditu helburu horiek lortuko gaurkoan txirrindulari arabarrak. Hor da, Javier Ruiz de Larrinaga, Pozarren ostialean, bere etxean irabazi ondoren, Ametzagan, gaur amor eman behar izan du gizon honen aurrean, gizon honen nagusitasunaren aurrean, bigarren postuare bertan izan du, baina aldapa bera, ez da ondo aritu, Javier Ruiz de Larrinaga aurreko itzulian, gelditu behar izan da eta aurre hartu dira Aitor Hernandezek, eta azken zuzengunean sartuko da. Gizon hau, Bietze Bosman,
Hortxe da Belgikarra, nagusi gaur Igorren, eta garaipena berarentzat izango da. Bai jauna, txaloak Belgikarrarentzat, sekulako erakustaldia eman ondoren berak irabazi du Igorreko ziklokrosa, baita Euskadi Basque Country Challenge ere bere bigarren ekitaldian. Horra, Bietze Bosman, pozarren, hasi eta buka, lehen postuan egin du Belgikarrak. Tarte handia aterako dio bigarrenari, Aitor Hernandezi. Hor da, Ermoarra. Pozik, Aitor bai pozik. Aitor oso pozik bigarren postua arriskuen ikusi baitu Javier Ruiz de Larnagak harrapatu duenean, baina ikusi du azkeneko bi itzulietan egindako esfortzu hori zuku aterako diola eta gaur bigarren postuan sailkatuko dela beste behin ere. Euskaldunik onena izan da 6 garaipen lortu dituen txirrindularia. Denboraldi honetan 6 garaipen Euskaldunik onena ari da izaten aurten ere. Oraintxe 49 segundura helmugaratu den Aitor Hernandez txirrindularia Ermuarra. Hirugarren postuan Javier Ruiz de Larnagak beharko luke. Eta hortxe da pedalkolpe bizi-biziarekin atzera begira badazpada Patrick Van Leeuweren mehatxua inguruan duelako. Baina hirugarren postua ziurtatuta, eskua jaso, jendeari txaloak eskaini, minutu eta 10 segunduko atzerapenarekin hirugarren postuan Javier Ruiz de Larrinaga helmugaratu berri da. Eta laugarren postuan Ismael Esteban sartu da. Hoiek doblautako txirrendulariak dira. Helmugaratzen ari direnak ikusi beharko genituzke. Hortxe da Patrick Van Leeuwen. Bosgarren tokian. Jota Herberetarra. Eta oraintxe sartuko da helmugan Patrick Van Leeuwen, garaipena gaur Igorren. Bietze Bosmanentzat, bigarren tokia Aitor Hernandezek eskuratu du, hirugarrena ordea Javier Ruiz de Larrinagak, eta Euskadi Basque Country Challengeko garaipena Bosman berak ere eraman du bigarren ekitaldi honetan. 2 minutu eta 5 segunduko atzerapena Patrick Van Leeuwenek, eta zenbait unetan lasterketaren egoerak nola engainatzen duen 4 txirrendulari elkarrekin ikusi ditugu bigarren posturako lehian. Aitor Hernandez eta Javier Ruiz de Larrinaga, Patrick Van Leeuwen eta Ismael Esteban, baina Aitor Hernandezek erritmo aldatzea eta aurrera egitea erabaki duen unean, orduan sailkatu dira indarrak, orduan ikusi dira benetako diferentziak, eta begira bigarren postuen sailkatu den Aitor Hernandezekin batera elkarrekin egoteaz aparte orain zenbateko atzerapenarekin helmugaratu den Patrick Van Leeuwen. Eta Alfonso Arroyo lankiderekin garailea, Bietze Bosmans, Flandriarra. Bai, Xavier, gurekin dugu Bietze Bosman. Bietze, congratulations, congrats. Thank you. Amazing victory in Igor, right? Yes, it was a really hard course today, a lot of rain. Yeah, real Belgian weather, like they say. But yeah, I'm really happy I could take my first win. I already had 2 or 3 times on the podium. And today I can take a win, so I'm really happy. And you won the race and the challenge. Yeah, first I didn't know about the challenge because I was training in Mallorca last week and I didn't want to race, but yeah, I thought the weather was not perfect, so I thought I would race 2 times here in Basque country. So yeah, it's nice I can win the challenge also, and now in the evening we go 1 week to Calpe and then back to Belgium for the second part of the season. Thank you very much and congrats. Thank you. Berak esan digunez, beretzat Belgikako lasterketa baten antzerakoa izan da. Oso ondo aurkitu dela, lasterketa oso gogorra izan dela, eta orain challengea irabazi eta gero, gaur Kalpera joango dela, han egun batzuk egin, da gero Belgikara egingo duela, sasoiko bigarren zatiari ekiteko. Eta orain, gurekin dugu lehen euskalduna, Aitor Hernandez, bigarren tokian sailkatu da. Bueno, Aitor, bigarren tokian gaur Igorren, Bosman oso ondo aritu da, jaun eta jabe izan da gaur. Bai, ni ondo topau naiz, ni oso pozik nago, niretako garaipen modukoa bat izan da. Bosman da korredore belga, txirrindulari belga bat, eta hori
beste mailan dago, eta niretako hori, garaipen modukoa da. Hor, momenturen baten, Ruiz de Larrinaga zure parera iritsi da, hor krisialditxoren bat izan duzu, baina oso ondo baliatu duzu, jeitxira hartan, Javier Ruiz de Larrinaga geratu denean, zuk aurrera eginda berriz ere, gora egin duzu. Bueno, bai, lasterketa guztian ni bakarrik joan naiz, eta Javi eta beste estrangerua punto de referentzia zeukan nirekin, eta hori da punto positibo berantzako, eta baina ni pizkate gorde dut, eta azkenian buelta bat indut atope, eta azkenian joan naiz aurrera. Aitor, emaitza honak, ametzagan 3. izan ziren, gaur 2., gaur zapore honarekin amaitzen duzu. Etxera nola zoaz? Bai, oposik noia. Pizkate ametzaga 8 ondia indau, eta niretako hori ezin naiz topera ibili, baina pena hori da niretako, baina posik. Gaur da 15 podium indut denborari honetan, eta 6 garaipena, eta gehiago ezin da eskatu. Eskerrik asko eta zorte hon. Bai, zuri, Eta orain txanda, Javier Ruiz de Larrinagarentzat. Javier, ezin izan da, zure herrian irabazi izan duen, baina gaur Bosman Jaun eta Jabe izan da. Ba, eske gaur zirkuitoa desberdina da, ez da Ametxagan zegoen aldapa bera eta gora, eta hemen iaia gainoa eta bere nivela hoi atera da. Hor izan duzu, Aitor Hernandez bertan, harrapatu duzu, 2. postuan kokatu zara, eta hor jaitxiera baten arazoren bat izan duzu. Bai, eta gero beste arazo bat, baina nengoen pizka bat nekatuta, eta egin dut esforzo handia Aitor harrapatzeko, eta gero irteran oso atxean geratu naiz, eta gero esforzo hori lo he pagau, ez da. Zuretzat asteburu ona, Ametzagan irabazi, gaur podiuma, denboraldian zehar guruntz egiten ari zara. Bai, egia da. Aste honetan emaitzak oso onak izan dira, eta ni pozik nago, ez da. Azkenean lasterketak desberdinak dira, eta Ametxagan emaitza oso ona lortu nuen, eta gau emaitza ona, baina 3. ez da, baina han gaude eta pozik. Amaitzeko Bosman garailea, apartekoa, hasieratik apurtu du lasterketa, eta bere maila erakutsi du. Bai, azkenean munduko kopan lehenengo gehiak dago, eta bere nivela ona da, ez da Ametxagan, ni igual jendearekin eta giroa eta hori pizka bat hobeto ibili nintzen, baina hau da zirkuito hau gogorra eta Belgikan bezalakoa, eta hor dago bere nivela. Eskerrik asko eta zorte. Zuei. Hori jetxak Javier Ruiz de Larrinagaren hitzak, eta orain etenalditxo bat egingo dugu podiumeko zatiari ekin aurretik. Elastikoa ia junior mailan bera grabatu etxera. Gaurkoan berriz 23 urte gazteko. Elastikoa Javier grabatu. Oraintxe Mike Zona gustoko taldeko txirrindularia Joseba Leon erduan sartzen. Mare Kaiere, Frantziko txirrindularia oraintxe. Euskal Herriko probeka. Hemen txegara, Igorren, bukatu berri da ziklokrosa, lasterketa, Euskadi Basque Country Challenge 2. ekitaldian, gizonezkoetan garailea,
Bietze Bosman, Belgikarra izan dugu, hor. Lasterketaren irtera bizia, eta hor hautsi du lasterketa Belgikarrak, Bietze Bosmanek, eta hortik aurrera nahieran aritu da Belgikarra, ezin izan diote aurregi Aitor Hernandezek ez da Javier Ruiz de Larrinagak ere, hor da Bietze Bosman, aginte makila hartu, eta ez du utzi, amaitu bitartean, atzetik Aitor Hernandez eta Patri Van Leeuwen, lasterketa zoragarria egin du ermuarrak, eta ez du aurkaririk izan gizon honek. Hor dira, barrutiko satiriko gorrenean, Aitor Hernandez, Van Leeuwen eta Ruiz de Larrinaga. Ruiz de Larrinagak atzetik aurrerako lasterketa egin du, bere herrian Ametsagan irabazi ostean bera zen liderraren mailotarekin, mailot berdearekin, baina gaur jai izan du honek, gizon honek, Bietze Bosmanek, ez duelako ustekaberako zirrikiturik utzi. Erakustaldia eman du, bere maila erakutsi du, eta bere atzetik gizon hau sailkatu da Aitor Hernandez, bikain gaur, indartsu bukatu du, eta bigarren tokien sailkatu da onamen ermuarra. Ruiz de Larrinagak kunderen batean berarekin bat egin du, baina arazoren bat izan du, arabarrak, eta ondoren aurrera egin du ermuarrak, eta bigarren tokia bere ganatu du. Hona hemen Bietze Bosman, irudi ikusgarriak benetan, jaitsieran, bere teknika erakutsi du, teknika egokia, bikaina, eta benetan irudi ikusgarriak. Bizikleta gainean hartuta korrika, gaur txirrindulariek lasterka asko egin behar izan dute. Hona hemen Ruiz de Larrinaga eta Aitor Hernandezen arteko borroka. Arabarrak bizkaitarrarekin bat egin duen unea, gero aurrera egin du bizkaitarrak, eta Ruiz de Larrinagak ezin izan dio utzi bigarren postuari. Lokatza gaur protagonista Igorreko barrutian, ez du uririk egin, baina azken egunetan egin du, eta lokatza izan dute bidaide txirrindulariek, eta horrek asko gogortu du gaurko jarduna. Lasterka asko egin behar izan dute esan dugu moduan, eta lokatz gainean dantzan aritu dira txirrindulariak. Gizon honek irabazi du Bietze Bosmanek. Zirkustaldeko txirrindulariak bere maila erakutsi du, eta euskaldunek hurrengo bi postuekin konformatu behar izan dute hor helmugaratzean Bietze Bosman, garaipena berarentzat baita Euskadi Basque Country Challenge ere. Jaren amaieran, 30ean 26 urte beteko ditu, eta garaipen honekin izango du zer ospatua, izan ere aurten berak lorteko beste bi garaipenak, orain ia urte bete izan baitziren, urtarrilean lortu zituen lehen arestien aipatu ditugun Luxemburgoko eta Belgikako beste bi garaipenak. 2017an bai, baina aurtengo denboraldiari dagokionez hauxe du lehen garaipena Bietze Bosman zen. Ona, Aitor Hernandez, bigarren tokian helmugaratzen, 49 segundora, minututa maikara Javier Ruiz de Larrinaga, arabarra, eskura izan du bigarren postua, baina ezin izan dio eutxia Aitor Hernandezi. Eta hor, azpimarratzeko bestalde, Alfonso, laugarren postuen azkenik Ismael Esteban sailkatu dela. Eta Javier Ruiz de Larrinagak 8 segundu baino ez dizkio atera. Gainen izan du, eta hori Kantabriarrarentzat oso ondorio baikorrak, positiboak, eta
itxaropentsuak ateratzeko moduko datua da. Postu bakarrik ez, baizik eta Javier Ruiz de Larrenagaren gainean izan dela gizona. Gora egiten ari da gizon hau, esan dugu, udaran ez behar bat izan zuela gimnazioan, ordu bat apurtu eta ia gurpildun aulkian geratzekotan egon zela, eta errekuperatzen ari da, sendatzen, eta jadanik gora egiten ari da Kantabriarra, gaur laugarren igorren, atzetik aurrerako lasterketa ere egin du Ismael Estebanek, gogoratu gaur hemen bere taldekide Felipe Hortz estela egon, atxen hartu du Alakantekoak Espainiarrak, eta Valentzian Espainiako kopan ekingo dio lehiatzeari Felipe Hortzek Japonian irabazi zuen iragan astean, gero Maljaun eta Las Frankesesen aritu da, eta igorrera ez etortzea erabaki du Alakantekoak. Gogoratu, gaur garaile gizonezkoetan igorren Bietze Bosman izan dela, eta emakumezkoetan El Anderson estatu batuarra, eta biek alabiek Euskadi Basque Country Challengea bere ganatu dutela. Ametzagan Javier Ruiz de Larrinaga eta Aida Nuño gailendu ziren, gaur ez dute aukerarik izan, eta podiumeko koskarik gorenera igoko dira El Anderson eta Bietze Bosman. Belgikarra, bata estatu batuarra, bestea Belgikarra. Maila handiko txirrindulariak. Eta honen bestez maillot berdea jantziko dute biek ala biek. Hasiera batean ez zuela korritu nahi gainera, esan du Bietze Bosmanek, bera halako atsedenaldi bat edo konzentrazio moduko bat egiten ari zen. Eta eguraldi txarra izango zela eta hasiera batean nahiko bekoki ilunaz begiratu zion hemen Euskal Herritik egindako gonbiteari, baina ez damu izango orain txirrendularia. Bietze Bosmans, orain gainera berak esan duenez, berriro ere Espainia hegoaldera joko du, Kalpera. Eta hauek Flandestarrak, Belgikarrak izanagatik, hango eguraldi hotz petrolari ies egin nahirik ibiltzen dira, eta normalean eguraldi epel bero eta ateri egongo den lekuetara jotzen dute lasterketara, igandetik igandera. Eta aurten esate baterako Wout van Aert, den aipatu dugu, alako krisialditxo batean izan dela, Mathieu van der Poelekin alderatuta oso garaipen sorta txikia lortzen ari delako, eta errendimenduari dagokionez ere, iaz baino bakuxago dabilelako, orain dela 15 bat egun, Toskanara jo zuen ark, han Belgikan eta izaten duen eta jasan behar izaten duen presioa dela, eta Toskanan egin zituen 10 egun, lasai entrenatuz eta gorputza alduen neurrien behintzat finduz eta doi puntu-puntuan jarri nahirik, eta gero egia da, zemenen garaipena lortu zuela, Mathieu van der Poelek matxura izan zuelako, zeren aurten ezaugarri hori ere betetzen ari da. Matxura izan ez duen kasuetan, inoiz ez dio aurre hartu. Wout van Aert munduko txapeldunak Mathieu van der Poel. Beraz, Mathieu van der Poel menderatzeko iaia beste guztiek ezinbesteko dute matxuraren bat izatea aurtengo izar nagusi. Hor, gaurko garailea, Bietze Bosman, Belgikarra, Jon Redondo, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendariaren eskutik garaikurra jasotzen. Hor da, Flandriarra, sekulako erakustaldi eman du gaur Olabarriko zelaietan, txapela jantzi, eta hor da, Bietze Bosman, txaloak berarentzat, benetan erakustaldi eman du zirkustaldeko txirrindulariak, eta bere maila zein den argi eta garbi utzi du. Hasi eta buka lehen postuan, lasterketa utzi eta garaipena lortu du. Bigarren tokian, Aitor Hernandez sailkatu da, hor da podiumeko bigarren tokian, Errumarrak ere lasterketa ona egin du, bigarren postuan ia lasterketa osoan, indartsu bukatu du,
eta merezitako tokian da Aitor Hernandez. Hirugarren tokia beste euskaldun batentzat, Javier Ruiz de Larrinagarentzat. Berak ametzagan irabazi zuen, gaur hirugarren sailkatu da, horra arabarra, bosteko ematen, garaikurra jasotzen eta aurtengo podiuma hortxe duzue. Bietze Bosman, Aitor Hernandez eta Javier Ruiz de Larrinaga. Bi veterano eta gazte bat, 25 urteko Bosman, 35 urte ditu Aitor Hernandezek, 38 Javier Ruiz de Larrinagak. Aitor Hernandezek 6 garaipen daramatza urten, 3 Ruiz de Larrinagak, eta gaur garaipen handia lortu duena Bietze Bosman izan da. Egonaldia egiten ari da kalpen, eta gero denboraldiko bigarren zatiari ekingo dio Flandriarrak. Eta Bosmanzek gaurko azterketa ez ezik Euskadi Basque Country Challenge ere irabazi du. Hortxe gaurko garailea, Bietze Bosman, Igorren jaun eta jabe errege eta maillot berdea, Euskadi Basque Country Challengeko maillot berdea berarentzat. Guraldetik besterik ez, beste bat arte, ondo izan. Arratsaldeon. Euskadi Basque Country Challenge honetako arduradun garrantzizko noa berau da. Honen ere, txapela Ibarroko alkatea Beñotan Zola jaunak jantziko dio. Loratxorta eskainiko dio Lorea Bilbao. Eta orain, deituko dugu podionera, convocamos ahora en el podium a la segunda clasificada de hoy, vencedora ya varias veces, unos 2-3 veces en Igorre, Aida Nuño, la campeona de España actual, vencedora en Igorre. Hace entrega del trofeo a Lorea Bilbao. Hoy no ha conseguido la victoria, ayer en Zuya consiguió ganar a la americana. Hoy se ha repartido, claro, al final la victoria es para la que gana en la última prueba, por eso la vencedora de la Challenge que también será la americana. Eta hirugarren sailkatua, maila honetan izan dugu Lucía González, Lointek taldeko emakumea Lucía González, hemen da Lucía González, Berneri Arrantzak iztegin karteko presidentea Jomari Zirunak ematen dio garaikorra, guk eskaini beharreko txaloa, eta maila honetan baita ere, 23 urtetik beragoetan garailea lor izan dena Italiako Trentino Cross taldeko Sara Casasola. Vencedora en la categoría Sub-23. Y esta Sara Casasola de Italia Rap, Pontonin taldean etortzen den emakumea da, eta hori da Beraneri. Horeak nolak emangaldio garaikorran. Eta guk eskaini biako txalo bikaina, emakume hauak hauek tira, hori bardintasuna esanez, egiten dutenak hauek tira ba, Eli Anderson, Aida Nuño, Lucía González, Sara Casasola. Mila esker, bereri, eta orain, hasiko gara Challengeko garaikorra banatzen, luze samarra izango da, baina ia, arbaitarien egiten lortzen dugun. Hemen errakuntza txikitxo bat egitugu, eta ez dugu ipini podiunean den gizonetan 23 urtetik beherakoa.
Gauzak abiadura handien egiten direnan beti izaten da stripu txikiren bat eta itxi dugu lehen sari eman gabea goetein urtetik beherakotan gaurko lastraketan garapena lortu duena eta da Jufre Kullel Megano taldeko txerrendularia. Hau da, ha sido el vencedor en la categoría sub-23 con el lío que tenemos hoy de tantos trofeos. Se nos ha colado este en la categoría, en la carrera de hoy. El vencedor ha sido este corredor. Un aplauso y perdón por el despiste. Zuenez txailanjea orten lasterketa biko izan da, barikoan izan zen Zuian, amezketa de Zuia, ez horrela da, eta igorren gaur da bi hoietan nola nor sailkatu den, puntuak eta daude eta puntuak eta Arron Antonioz, ematen da zerkapenan lehenengo hirurak, elite mailan eta gero 23 urtetik berako mailan bat bakarrik izaten da, baina horrentxe ia nola prestatzen ditugun mailotak eta bar, eta aurrean ditugun torri behar direnak. A Txailange, que ha costado de 2 pruebas de Zuia, de amezketa, de Zuia, el pasado viernes y hoy Igorre, en ambas carreras, dependiendo de la puntuación, y en caso de empates, la victoria es para el que ha ganado hoy, la última carrera. Pues vemos, en breve están ya estudiando las tallas de maillots para que puedan ser puestas. Agradecimiento a la Casa Carletti, que es la que ha donado los maillots para esta Txailange. Carletti Esportivo, casa que se dedica a la fabricación de ropa deportiva. Bueno, azteragoaz enez Txailangeko bigarren Euskadi Basque Country Txailangeko garailea eliten mailan. Era Circuits taldeko eta Belgikako Wiese Bosman, 29 punturekin. Wiese Bosman con 29 puntos, es el que ha conseguido la victoria en la segunda Txailange Euskadi Basque Country. Aquí está el perdedor belga, al que le pone el maillot el alcalde de Igorre. Entrega
Bai. Bueno, habrá que cantar el protocolo. Ha impuesto el maillot el alcalde de Corre. El trofeo ha sido entregado por John Redondo. El ramo de flores, la chavalita del ramo de flores es otra deportista de élite, campeona de España y campeona de la Copa de España en escalada, Bueno, vamos a colgarles en el podium porque hay trofeos hasta el tercero. Por tanto, a ver, que vuelva a salir Jesse Bosman, que se coloque en el escenario. Ahí, ponte ahí, Ipinior. Edorein, bigarren sailkatua txailako honetan, MR Speed taldeko Xavier Ruiz de Larrinaga. Nator Zuiako txirrindaria. Lehenkoan irabazi zuen honen Biorreko alkatea Beñat Azolak ematen dio kara ikurra. Eta etengo dugu podiumera hirugarren sailkatua Aitor Hernández, Ermuko txirrindulari elkarteko mutila. Aitor Hernández, Lorenzeri Lorea Bilbao, Bizkaiko kulturako diputatuak ematen dio kara ikurra. Eta ordu dugu, txailajean lehenengo eliteko irurak. Eta hogeiten urtetik berakoen artean, 27 punturekin, Balmabizi taldeko Xavier Murias. Xavier Murias, el corredor de Balmabizi, primer clasificado en la categoría sub-23. Pero ni maillotea, jastea mandatzen zaigu. Maillot para corredor vencedor de la Chañaje en la categoría sub-23. Hona hemen eta Jon Redondo jauna da. Maiota jasiko diona. Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria, director de deportes del gobierno vasco, poniendo el maillot al vencedor de la categoría sub-23 de la segunda Chañaje Euskadi Pass Country. Ia ba, txalo bikain bat bota, hauek dira goineko mailakoak, hoberen sekatu direnak Euskadi Pass Country bigarren Chañaje honetan. Orain emakumeen sariak banatzen hasiko gara, eta deitu beharra diegu podiumaren eskalde bigarren Chañaje garaileari Elle Anderson, Estados Unidos talde bere izanadeko, eta ordeko emakumea Elle Anderson, 29 punturekin bigarren Euskadi Pass Country Chañajeko irabazlea. Hona ben emakume hau, Berneri, Lorea Bilbao, Bizkaiko Udalduniko puntu diputatuak jantziko dio maillota. Txalo bikain bat eskaini beharra naskatxien ebi, oso atzekina da. Herriko alkate jaunak Beñat Azolak jantziko dio txapela, eta Euskal Jaurlaritzako kirol zuzendariak emango dio gara ikurra. Eta Itziar Zabala, Espainiako txapeldunak ematen dio Loratxo Hortatxoa, txalo bikain bat da, emakumeeneri. Bigarren sailkatua, Chañaje honetan, MR biten taldeko Aida Nuño, segunda clasificada en la Chañaje Euskadi Pass Country, Aida Nuño, el equipo asturiana del MMR. Aquí está Aida Nuño, al que Jesús Cariaga, representación de la
Carrera de Meza Gazulla va a hacer entrega del trofeo correspondiente. Un aplauso a la campeona de España. Y la tercera clasificada en esta challenge, la asturiana también, Lucía González, del Loitec Team Taldea. Lucía González, del equipo Loitec Team, es la que es tercera clasificada, que recibe también el trofeo de manos de John Redondo, director de deportes, la Diputación Foral de Vizcaya. En esta categoría tenemos también la vencedora de la categoría Sub-23, la corredora del Trentino Cross italiana, Sara Casasola. Sara Casasola tendrá su maillot también como vencedora de la challenge. Maillot para la categoría junior, Luisa Ibarrola. Ya está maillot jantzita dauka Sara Casasola ere. Txalo Beikaina bai probemen dauden guzti hori, eta aurritu dugu emakumetan aipatu duen bantuan bezala, Eli Anderson, Aida Nuño, Lucía González, Sara Casasola, eta Luisa Ibarrola, jotatzen segun Luisa Ibarrola antzako maillot para non jau. Maillot para la junior. Hemen da Luisa Ibarrola, gazte mailan garepena lortu duena. Eta Jon Redondo jantzeko dio maillota. Ai. Bueno, ia bagoaz, pizkanaka bukatzen, jantzeko asko baltatzen, lastar dago, El aplauso a las campeonas. Y ahora vamos ya a las categorías inferiores, las categorías. Empezamos ya con la categoría junior, chicos. Categoría en la que menciona el resultado del corredor del Trentino Cross Italia. Son los pupilos de Pontoni, Filippo Fontana. Filippo Fontana, corredor del equipo Trentino Cross. Vencedor en la categoría junior de la segunda challenge Basque Country. Aquí está el italiano, esperando que le entreguen los trofeos correspondientes. Y vienen todos los que tienen esa labor. Zendako Italiako txerrendulari Bikaina, eta berari maillota jantzten diena Lorea Bilbao, Bizkaiko kultur diputatua. Horren ere txapela herriko akantak jantzeko dio Beñat Azolak, eta garaikurra emango dio Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendariak. Eta lola txortatxoa faltatzen zen, honek ere merezi bere lola txortatxoa, Itziar Zabala, Espainiako eskalada txapelduna lola txortatxoa emoten, eta oraingoz ja bigarren sailkatuari 27 puntu lortu ditu, bigarren sailkatu 27 punturekin, Saul Calzada, Cross New Race taldeko txirrendularia. Saul Calzadari, Jesus Kareaga, Zuiako Saúl Calzada, segundo clasificado. Hemen dago Saúl Calzada, honek Jesus Kareagaren eskutik hartuko du bere garaikurra.
Jesús Carega, en representación de Ameza de Zuya, entregando el trofeo al segundo clasificado Saúl Calzada de Corros New Race. Y el tercer clasificado Iribarren Selkatua, Aitor Garmendia, Ampo talde kotxirendularia. Iribarren talde Rensenean, Jomari Zurina, ematen dio kara ikurra. Eta ordu dunak, gazte mailan hau da podiuna. El podium de la categoría junior en la segunda challaje Basque Country. Vencedor un italiano, Filippo Montana. Segundo, Saúl Calzada. Y tercero, Aitor Garmendia. Txalo Bikaina. Vamos a los cadetes masculino, en la que vencedor ha sido el corredor del Intersport Irabia, Igor Arrieta. Intersport Irabia, talde mutila izan da kadete mailan, oname mutiltxoa bau izan da garepena lortu duena. Beron ere, Lorea Bilauke jantziten dio mailota elastikoa. Ia txapela. Eta garaikurra txapelaren eskuetan dela, Igorreko alkate jena daukagu eta garaikurra eskuetan daukala Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria. Bigarren Euskadi Basque Country txailekiko garaileak kalte mailan Igor Arrieta. Bigarren Selkatua maila honetan. Neri loratxo hortatxo botatzen zaio, Loratxo hortatxo neri, Espera. Hala ban, eskatzi, eskudatik loratxo hortatu, oin bai, oin jarri, oin eman behar dugu beharrezko duen txaloa. Eta ia, kontinuean orain, bigarren Selkatua, ekin Amorbieta taldeko Aitzol Sasieta. Aitzol Sasieta, la seleccionista Amorbieta, segundo clasificado, hace la entrega Jesús Carega, en representación de Ameza de Zuya. Y en el tercero, Roberto Gallo, con 24 puntos del Bici Aranda, Igorren Selkatua. Roberto Gallo. Este chico ya no se ha enterado de que, aparte que no va llegando, no estaba aquí. Roberto Gallo, si nos oye por ahí, alta en el escenario, Roberto Gallo. Bueno, pues los últimos vamos a continuar, Si no, el amigo Quinto que se ha aportado, igual se enfada. Vamos a proceder ya a los cadetes féminas. Al escenario Anne de Pablo, del PAN Menesa. Anne de Pablo, PAN Menesa taldekoa. A ver, bueno, Nescatzia, que Vizcorro tiene un baño, Son mucho más espabiladas las chicas que los chicos, Lo siento, pero es algo. Aquí está, Anne de Pablo, con 29 puntos, PAN Menesa, vencedora en cadetes en el escenaje Basque Country. El mayor de manos de la diputada de Cultura de la Diputación Foral de Vizcaya, Lorea Bilbao. La chapela de manos de Peña Manzola, Claque de Torre. El trofeo de manos del director de deportes del gobierno vasco. Y el ramito de flores. Repito, es la campeona de España de escalada esta chica, de Dima, arratiana. Bigarren Selkatua maila horretan, Fantaiz Aurruz, Torre Bardena, Ainara Albert, selección valenciana. Ainara Albert de la selección valenciana, al que Josu Carega hará entrega del trofeo correspondiente. Han venido desde Valencia, son asiduos a la carrera de Igorre. Los valencianos los llevamos muy bien, son gente muy maja. Eta hirugarren Selkatua maila honetan Maria Arbeloa, CAF Turnei Ingineri taldeko emakumea, Onere Jomari Zurinak ematen dio kara ikurra. Bukatzeko lehen utzi ditugu taldeka garaikor bi eman gabe, kadete mailan eta junior mailan. Taldekideak hemen badaude. Bueno, eta orain egingo duguna, batzatzen zak, nos falta todavía por entregar los trofeos por equipos de cadetes y junior. No sé si están en los directores deportivos.
Encarterri y Aloñamendi. Si están por aquí, acercaros. Después del podio general de la Challenge, estáis por aquí, os entregamos los trofeos y si no, ya se os dará después. Pero vamos a presentar el podio, por tanto, los vencedores de la Challenge. Todos los vencedores de la Challenge. A ver, los Maillot guztia mesedez aurrera. Pero bueno, a ver. Para las fotos de rigor, para la historia, en élites masculinos, Wielse Guzmán, sub-23 Xavier Murias, en féminas Elle Anderson, sub-23 Sara Casasola y féminas Luisa Ibarrola. En junior Filippo Fontana. En cadete masculino, Igor Arrieta y cadetes femenino, Anne de Pablo. A ver, ese gran aplauso que se merecen siempre los grandes corredores y corredoras. Txalo, bikain bat. Hori da, benetan manik merezi duten txaloa. Eta aipatu ditudan taldeetako zuzenderek hemen badaude, hurbildu, bestela aurrera joango gara, Bueno, lehenango amaitutzat emango dugu gaurko emanaldi hau. Ausko Abendaren entzungo dugu. Ausko Abendaren, megafonia. Horrelese emango dugu amaitutzat 41. Igorreko ziklokrosa eta 2. Euskadi Basque Country Challengea. Itxaron bizko bat, Baina herri guztietan egoten da zerbait azkenean aipatu beharrekoa. Eta guk Arrateko Ziklista Elkartetik daukagu norbaiteri eskerrak emon beharra hainbat urtean gure laguntzaile bikaina izan dalako. Agustin, mesedez, hurbildu egin agora. Ia 40 urte izan da gure Aguasile. Aguasile, zebizi modu fasile. Aguasile, zebizi modu fasile. Aguasile, zebizi modu fasile. Aguasile, zebizi modu fasile. Ez pentsa da lain bizi modu fasile.
Igorren izatea gure aguazile, herri honetan daude arazoak mile, konpontzeko izan behar zara habile, konpontzeko izan behar zara habile. Hainbeste talde eta hainbeste elkarte, denak nahi dutena inok ezin bete, giltzik gabe zabaldu behar hainbat ate, aipatukoak kontuan ete daukate, aipatukoak kontuan ete daukate. Berrogei urtegia izan da gurekin, eta eman diogu hainbeste zer egin, baina beti adi izan dugu agustin, asteguna edo jaieguna bardin, asteguna edo jaieguna bardin. Ez zuen begiratzen eskuinala esker, denontzat ahalegina egiteko laster, beretzako inoiz eskatu barik ezer, horregaitik zorrean duguz mila esker, Igorren izenean agus mila esker. Hau asile, ze bizi modu fazile. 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 Ai, Agustin, ez dago zer egin, Igorreta, Igorrestarrekin. Ai, Agustin, ez dago zer egin, Igorreta, Igorrestarrekin. Mila esker, Igorreko herriaren izenean, Euskal Herriko aguazilik onenari. Eta, bere Andrea horren makinari txiut erduna, hola sortatxu bat hartzen. Venga. Zainbet ordu, gizon barik egon dago gizonak gu esoterren, Herriko lan eginterren. Claro, venga. Bueno. Txalo esker bat merezi duen gizona da, eta, bueno, horrelaxe bukatuko dugu gaurkoan Igorreko 41. emanaldia, baita ere Euskal Herriko Basket Country bigarren emanaldi honen eginkizun guztia. Beste zer gabe bat guzti hori agur bero bat, eta ia, gauzak ondo badoaz, urreko urtean berriro Igorreko 42. ziklo-krosa eta Euskadiko 3. Challenge Basket Country egiten dugun. Agur eta hurrengo batera arte.